Baina egia da, eta ez bakarrik helduetan, baina bai helduengan behar badan nabariago izan dela, hartu dutela pixkat bai rola polizia etikoarena egiterena, ez? Ez eizu iruditzen? Bai. Bai, igual bat. Nik uste gauzedera, aia pastutera gaztaro bat, eta kanpot, ikustu, oza, nahi dut, beti batak imidatzen dugu, bat beti imidatzen dugu ez dugune. Oza, ez dira gauze, justo bakarrik pandemiak astu dira gazteak kriminalizatzea, eta helduek kriminalizatzea gazteoi, baizik, eta dira zerbait beti egon dena hor, eta segituko dara intzin, izan pandemia, egon normal bat. Nolakoa izaten ari da zure lehenengo urtea unibertsitatean? Irudikatu zenuen azan, edo ez? Ez. Oso bestelakoa. Dena bezala, pandemiak ere balintzatu du asko ikasketa prozesua eta hortan unibertsitatea ere. Gazteen mundua eta helduena are zatituago daude, arrakala handitu da pandemiaren ondorioz? Ikasle bezala esan dezaket behar bada, irakasleen eta ikasle arteko arrakala hori bai handitu dela, nabarmen behar bada, azkenean haiek badutelako orain lehen ez zuten edo lehen horren bestekoa ezen ardura bat eta autoridade figura bat betetzen dute. Irakaslea pandemia garaian beste zerbait gehiago da? Bai. Irakasle, ostalari, bihurtu gara denok pixka bat poliziago. Helduen jarrera, markatu diren arauekiko, zuk nola baloratuko zenuke? Nik uste helduen artean, gazton artean bezala denetarik topa dezakegula. Uste dut ez dela adin kontua, pertsona, izaera eta ideologia kontua beste askoren artean. Gaztei eragin digu eta helduei ere, ez nuke jarri nahiko ere bigarren maila batean. Nik uste, agian arrazoiak ezberdinak izan du direla helduei nola eragin dien pandemiak gazteekin alderatuta. Adibidez, agian helduek beldurra handia izan dute. Ni pentsan dut askoz bi ur gehiago zegoen dizela helduk. Bi urre sartuako barro arte normala bai. Bi urre inkluso paniku bai, nauzi batzuk. Paniku bai, bi ur handi ikusi honik. Helduen jokaera esango nuke izan dela beti oso zorroztasunez bete behar da autoritateak diona, eta gainera erantzunkizuna nolabait norbanakoa dauka, guztiok gara guztiaren arduradun eta eta jarraitu behar du. Eta hemen hasiko gara epaitzen, arau hauetatik betetzen den dena. Eta hor hasia zen dikotomia hori, errudunak eta onak eta txarrak, ondo egiten dutenak eta txarto egiten dutenak, eta, helduak gazteak. Zalantzak ditut benetan adin kontua den. Esan nahi dut. Ja, bai. Nik ezin dut, zaku berdinan sartu, benetan. Nire hurbileko jende heldua, ezin dut sartu zaku berean. Nire aita irakasle edo hezkuntza ministerioko erabakiak hartu dituena. Ezin dut hartu, nire ama, ezin dut. Nire ustez arddurak dituztenek egin dutena da beraien ardurak ezkutatu edo beraien erabaki okerrak ezkutatu gaztei, pixu hori gazteen gainean edo ardura hori gazteen gainean jarriz. Momentu batean non erabaki batzuk hartzen dien erabaki asko ez dien eraginkorrak izan, pandemia geldiarazteko, eta badakigu gehiengoa gazten inguruan lehenagotik ere baituztela aurre iritzi batzuk, bai alperrak, pasiboak, dena erosotasuna nahi dute, pixkat aurre iritzi horiek eta gizartean errotuta dauden ideia horiek, aprobetxatu dituzte diskurso bat sortzeko gazteriaren kontra, nire ustez. Askok esan aldizute, mai gainean hildakoak ditugu eta langabe gelditu diren asko. Horren parean jarri behar dugu gazteen aisialdia? Gazteok ere bizitu ditugu hildakoak hurbil, bizi dugu langabezia beste inor baino gehiago, gazte langabezia da gehien hazi dena, eta orduan ere ustez, batak ez du bestea kentzen edo bata ez doa bestearen aurka. Bitu hemen adinan arabera, positiboen kopurua, saltzen zaigu. Bai. Urte osoan zehar, ez dakit.
duela gutxi eguneratua. Bai. Begiratu eta ea zer esate dizun. Harritu nau, egia esan da. Ze ba? Ez nuen espero eunekorik altuenak 50 eta 60 arteko heldu horien gana aurkitzea. Bai. Zerbait deigarria egiten zaizu? Bai, nik ikusten dudana da hemen da piramidea. Osa, da piramide demografikoa. Nik pertsona asko hartzen duten jarre hartuko banu esango nuke, no? Eske 50 urte eta 60 urteen artekoak dira arduragabeenak. Eta ez, hain zuzen ere, hor ikusten dena da, pues gutxi gora bera, badoala piramidea gure demografiaren araberakoa. Hau da, orokorrean, kasuak nahiko banatuak daudela eta guztioi eragiten dugu, oza, guztiok izan dugula kutsatzeko eta kutsatu arazteko joera berdina, ez? Orduan, ostra, ez dakit, nik uste dut hori ikusita argi geratu beharko nintzatekela ezin dela gazten gan jarri fokoa eta ardura, ez? Esatearena, ituzuek izan zaretaren kutsatu duzuena, tal. Vale. Zer da deigarriena? Deigarria da, nire ustez, bai estatzen duelako orain arte esan duguna, ez? Gazteon inguruan sortuen diskurtso guzti hori faltsua dela. Ez dela erreala, gazteon artean mandiren kutsatzeak direla handiagoak, guk modu arduragabegoan jokatu dugula. Nik uste, batez ere komunikabideak dira, ez? Gehien erantzule nagusinak bihurtzen gaituztenak edo erru guztia guri botatzen digutenak. Ta ez da inbeste, ez zaila inbeste bisibilitatea ematen beste, adibidez, helduen bilerei edo gauza hauei. Benetan etxai bezala ikusten gaituzte, guk lagundu dezakegu, eta hola etxai bezala jartzen baldin badigute, esate baterako laguntzeko gogoak kenduko zaizkigu, eta nekatzen zea holako gauzak ikusteaz, esatezu bai, gazteak badaude gauza gaizki egiten, baina helduak ere ez da gazteon edo helduen gauza bat. Buruarin batzuk omen gara gu, gazte badakizu, ez hemen dugu inoiz hausnartu, ahotsak kendu digute, baina eman aldigute inoiz. Mikrofonoak hartuta, kalera irten ginen goiz. Ez diegula, jarraitzen guretzat eginiko bide. Ez garela, ez ergelezun ezakinak oraingo gazteak. Bai ez erretuko dugulan hasten, buruan dugun oro zalantzan jartzen. Bai ez hemen berriz gabean, kasartzen eta erantzunan bilatzen. Albiste guztiak guri buruz dira, baina guri ez digu inork ezer ez galdetu. Eta hori da gazteekin askotan gertatzen dela. Utaz asko hitz egiten da, baina gutxik galdetzen digu zerbait guri. Zeintzuk diren gure arazoak, zeintzuk diren gure ez dakite gure nahiak, gure beharrak, ez? Eta nik lehenengo ariketa bezala eskatuko nieke gazteekin hitz egitea, eta benetan beraien larrutan jartzea, ez? Manik esan honet, zankesin gaztikin berbatxeko gaisa. Berba gaztikin eta gaztik kontakotzue zelan sentiuten dizen, zelan sentiuri zen. Karo, zure ingure guzti nauzixe bara. Eta komunikabidetan entzuten bazu gaztik boteioen da bizela, ez daiz diskotekan, ez daiz magazte toparabela, ez daiz etxetan, ez daiz malaun baturizela, eta bakarrik hori jasoten bozu, normala gaztik dia urbano txarrauak ikusti. Arrakaduz probatu, gureari eutxiz, etorkizun dugina, eraikiz. Gazte gera gaztetas gaude konforme, egingo gara munduan gabe, inoren aurreritzik gabe. Ez dakit, ni aldi berian oso pozik noz, ez egoera honetan. Noski gauza pila falta zaizkigura igual leheno genitunak, minon, oso eskertan noz inguruan dakaten jendia dakatelako, zuek bezaloko pertsonak, gurasoak, ez dakit denak. Hortun,
bueno, pues igual pandemian moteltasun horrek bai zentzen baino, inbatean guain dakaten bizitzari eta ez dut aldatuko zerrengatik. Nola irudikatzen duzu etorkizuneko leire heldu hori? Gustatuko litzaidake zoriontsu izatea, jende onarekin inguratu ahal izatea, eta nolabaiteko bizitza betegarri bat eramatea eta... Argi dago aldatuko naiztela, ez? Osea, hemendik 5 urtetara eta nire pentsatzeko era desberdina izango dela, baino ez, nik dutan pentsaera edo, ez aldatzea edo. Esentzia mantentzea. Bai. Nire buruan nola ikusten dudan, espero dut gaur ditudan ideia horiei eusten jarraituko dudala, edo mundu ikuskera hori mantendu nahiko nuke. Bada gazte belaunaldi berri bat, Euskal Herriko txoko ezberdinetan lanean, eta herri hau pizkat justuagoa eta hobea egin nahi duena. Eta nik ere horren parte izaten jarraitu nahi dut, deustutik, edo, bizitzak eramango nahi duen lekutik, baina hori da nire trintxera, digamos, eta hor jarraitza gustatuko litzedak. Tranquil bizi, tranquilidadi, nada más. Eta eskatzen gaxin xe. Utxerazen bardine, estabilidade bizka gehitxua, eta tranquilidadi, jazta. Gehitxin xe bez. Gustatuko litzaidake proiektu asko egitea Senegalen. Ze hor jaio nintzen, eta ikasten gizarte integratzailea konturatu naiz gauza asko egin behar direla hor. Gustatuko litzaidake hor joatea bizitzera, eta laguntzea ume asko errekursu gutxi daukatenak. Ez bai eskatuko nioke, pentsatzea guztiok garela arduradun gauzak ondo joateaz. Ez pentsatu gazteok gehala zoro batzuk bakarrik festa nahi dugunak, bai, festa nahi dugu, guztiok bezala, baina pertsonak gea eta asko dakagu esateko, eta askotan iziltzen gaituzte eta asko dakagu esateko.